Ailet Daza, Laboral Kutxako txirrindularia gaur laugarren bilatu ertan lehendakari txapelketan eta Nafarroako txapeldun berria. Zorionak, konta iguzu, nola ikusi duzu gaurko azterketa? Bueno, karrera nahiko gorra egin da, ez? Azkenen eskapada bat egin da, taldeko bizartu dira, eta bueno, atzen lasaiago joan gara. Eta gero grozingo bigarren igoeran, beste eskapada egin da, hor sartzea lortu dut. Eta bueno, azkenen lehenengo eskapada iritsi dira, eta gero ja lezango igoeran lasterketa utzi da, eta ja, metan jo. Izan ere, Lezaunen dena puskatu egin da, baina falta zirenean bi muru, bi mendate txikiak nola izan dira hankak azken mendatetan. Bueno, murugarren igoeran, Imaia Aznarekin juten nintzen, bigarrengo grupo baten. Eta, bueno, hor berarekin jonaiz pixka biratzen, eta korono baino lehen jodet, eta azkenen metro batzuk hartu ditut, eta berak astutu eta gero baita ere araldi goieneko igoeran, indartsu igodet, eta azkenen metarte, laugarren egitar hortuet, eta lehenengo Nafarra. Zorionak eskerrik asko, Letz. Zuei.